Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldean guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara ekainak 23 dugu gaurkoan, San Juan bezpera egunez egun, Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue, arratsaldean zuri ere Ainhoa. Arratsaldeon Larraitz. Iritsi da ostirala dagoeneko, beraz, asteburuan zer disfrutatuko duzu San Juanetan? Bai, hori egin beharko dugu, bai. Osongi, zeren inguruka, gainera uste dut horren inguruka dugula, ez, lehenengo elkarrizketa? Bai, atzo Donibane auzoko jaiak hasi ziren, eta orduan elkarrizketan Ibai Ripodaz dugu, kulturguneko kidea dena Donibanekoa, eta jaiak orkestuko diguna. Osongi, Iruñerren baditugu jaiak, asteburu honetarako. Eta bestale batetik gaurkoan, Arantza Ibarra izanen dugu gure kolaboratzailea ostiraletako estreinaldirekin. Zaratak tartean gaurkoan, Iruñan duguna dantza taldearen erakusketa ikusteko aukera izanen dugu. Az gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean, 1878 urtean, Christopher Latham Soles asmatzaileak historiako lehendabiziko idazteko makinaren patentea jaso zuen. Era berean, 1887 urtean, Kanada herrialdean, munduko lehendabiziko parke nazionala sortu zen, Rocky Mountains Park izenekoa. 1981 urtean, Sega konpainiak Sonic the Hedgehog bideojokua atera zuen Sega Mega Drive kontsolarako. Orain goazen eguneko lerroburu nagusiak aztertzera Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Larraitz, arratsaldeon Ainhoa, hauexe dira gaurko egunak utzizkigun albisteak. Eta honako albiste hauek utzi dizkigu San Juan bezpera honek. Hasteko, lauko gobernu osatzen duten alderdiek euskararen legearen moldaketa onartu dute. 54 udalerri eremu ez euskaldunetik atera dira eta atetzerria eremu euskaldunean izango da. Eta albiste honekin lotuta eta parlamentuak aldaketa hau onartu ondoren Paul Bilbaoko adierazpenak egin ditu. Nafarrak berdintasunez hartuko dituen euskararen legea aldarrikatu du kontseiluak. Bertzalde, polizia lege aurre proiektuaren inguruan elkarrizketa falta dela salatu dute hainbat polizia sindikatu. Eta hezkuntzan ere albiste, zerrendetatik kanpo gelditu diren irakasleek prentsa aurrekoa eskaini dute hezkuntza departamentuaren aurrean egoera hau salatu asmoz. AHT gelditu elkarlana, Erdialdea trenaren alde, Plataforma Ribera por el Tren Social y no al TAB eta Sustrai Erakuntza Fundazioak trena bai, baina ez abiadura handiko trena aldarrikatu dute eskainitako prentsaurrekoan. Eta gaur eguerdian Lab sindikatuak manifestazioa egin du preso politikoak eta exiliatuak Euskal Herrira izenburupean. Bertzalde, Anabel Arraizak, Abel Barriolak eta Oier Sanjurjok Nafarroa oinezeko arropa berria aurkeztu dute udako arroparekin batin eta Sanferminetan ere bikin batin goiburupean, udari eta Sanferminei begira atera duten arropa eta material bildumaren aurkezpena egin du Nafarroa oinezek. Eta aurrera eginez albisteekin Iruñako udalak eraso sexistarik gabe Iruña aske estrategiaren aurkezpena egin du. Eta albistekin bukatzeko badugu dagoeneko txupinazoa botako duenaren izena. Eskerrik asko Aitziberriturria, orain egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin Diarioen Navarra egunkaria. Lerroburu nagusiak hauxe dio gaurkoan, Nafarrak geroz eta gehiago bizi dira eta bakarrik bizi itxaropena 83,9 urtekoa da, Madrildarrek gainditzen dute soilik estatu mailan 84,7 urterekin. Pertsona bakarra bizi diren etxeak 127 dira dagoeneko. Gaurko argazkiko protagonistak gazolatzeko bizilagunak ditugu, izan ere atzo arratsaldean sutez beterik izan genuen Nafarroa, sutez beteriko arratsalde batean gazolatz desalojatu zuten, honelaxe dio Lerroburu nagusiak, 3 ordu eman zituzten etxetik kanpo herri honetako bizilagunek.
nekazaritza lanak izan dira, sute hauen arrazoia, Artaxoa Esparza de Galar eta Arazuriko sute hauetan. Eta gaurko argazkiko irudi horretan gazolatzeko bizilagunak ikusi ditzakegu herritik ateratzen. Beste albiste bat nabarmenduko dugu azalean, akreditatzeko denbora eskatu dute hezkuntzako zerrendatik kanporatutakoek. Aurrera egin dezagun Diario de Noticias egunkariarekin. Lerroburu nagusian hauxe dugu, parlamentuak UPN eta PPren murrizketa eta austeritate neurriak baztertu ditu. Lan erreforma deuseztea eskatu egin dute eta PSN alderdiak laukoarekin bat egin du. Gaurko argazkiko protagonista sutea dugu, nola ez, uzta makina batek sortutako suak gazolazetik bizilagunak aterarazi zituen. Arazurin piztu zen, baina haizeak azkar zabaldu zuen eta hortxe Arazuriko bizilagunak ikusi ditzakegu sutea ikusten. Beste bi albiste nabarmenduko ditugu azaletik, eremu mistora pasa dira 24 udalerri Nafarroan, eta bukatzeko aierdik azpimarratu du trena ongi eta presari gabe eginen dela. Joan gaitezen Gara egunkariaren azalarekin. Lerroburu nagusiak hauxe dio, foro sozialak uste du elkarrizketa politikoa ireki daitekela presoen ingurukoa. Alderdi eta sindikatuen gehiengoarekin elkarrizketatu ondoren, konklusio honetara iritsi dira foru sozialean. Kontu gehiago gaurko Gararen azalean, argazkiko protagonista gaurkoan sua eta festa dugu. San Juan zuen gaua ospatuko da gaur Euskal Herriko herri askotan. Eta bukatzeko beste bi albiste gehiago, 24 udalerri gehiago eremu mistora, euskara eta eskubideetan aurrerapena, eta bukatzeko larrialdi egoeraren aurka 600 salaketatik gora Frantzian. Berri egunkariari dagokionez bestelako kontuak azalean, Lerroburu nagusian abiadura handiko trenaren 11 tuneletan larrialdi irteerak eginen ditu Adifek lehen beharrezko jo ezarren. Bestalde, gaurko argazkiko protagonista Nafarroako parlamentua dugu, euskarak irabazitako herriak, euskararen legea aldatu du Nafarroak 44 herri eremu ez euskaldunetik mistora aldatzeko, eta hori erakusten duen argazkia dugu gaurkoan. Eta bukatzeko beko aldean eta argazki batez lagunduta Juan Martínez de Irujo pilotaria protagonista, hauxe diote bere adierazpenek, zorionekoa naiz gaitza aurkitu ziatelako, orain ez du arriskurik. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira. 3 albiste nabarmentzekoak, lehenik eta behin etxe kaleratzea geldiarazi dute Arrotxapea auzoan eta hainbat argazki ikusi ditzakegu, bestalde Baskuentzaren legetik euskararen legera pasa gara Nafarroan, eta bukatzeko aste honetako albiste bat errepikatuko dugu San Ferminetako kamiseta Euskal Herria Irratiaren eskutik. Goazen gaurko eta asteburu honetako agenda ezagutzera. Donibane auzoko jaiak. Igandera arte Donibane auzoko jaiak izanen dira. Festen bigarren egunean gaur txupinazoa, zezen gurpiludunen entzierroa, San Juan suak eta kontzertuak egongo dira, beste ekintzen artean. Gaur ere 14. dinamizazio komertzialaren kanpaina. 6. gaur zuri-gorria. Gaur arratsaldeko 6etatik gaueko 10 arte kontzertuak, tailerrak, desfileak, erakusketak eta bar egonen dira. Iruñako Alde Zarrean. Asteburu honetan ere Burlatako jaiak. Gaur arratsaldeko 7:30 igandera arte Burlatako jaiak izanen dira. Ekintzak, musika, herri kirolak, txistorradak eta nola ez San Juan sua, besteak beste. Bihar larunbata Iruñako Zitadelan Keix Oren kontzertuaz disfrutatzeko aukera izanen da. Sarrera 20 euro gehi gestio gastuak balio du eta 25 euro lehiatilan. Bihar ere Melendiren kontzertua, Burlatako jaien barne izango da eta sarrera 28 euro balio du. Goazen udalerrietako albisteak ikustera Larraitzen eskutik.
Ekainak 23 dugu gaurkoan ostirale ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñ herrian. Iruñarekin hasiko gara egunero bezala Joaquin Marquez gaztelaniazko modalitatean eta Juan Carlos López Mugartza euskarazkoan izan dira Iruña hiria nazioarteko 11. poesia lehiaketako irabazleak. Aurtengo edizioan 319 poema bilduma jaso dira gaztelaniaz eta 9 euskaraz. Aski dut batekin berriz erabiltzeko edalontzien kanpaina sustatzeko leloa kaleratu du Iruñeko udalak. Aurtengo jaiei begirako sentsibilizazio kanpaina da aurkeztu dizueguna. Eta bestalde Iruñeko udalak 110.000 euro banatuko ditu haurreskola eta lehen hezkuntzako ikastetxeetan, material suntsikorrean eta liburutegietan erabiliko da. Kontu gehiago Iruña aldean duguna dantza taldeak sokadantza emanaldia eginen du gaur Kurtidoreen zubian udari ongietorria emateko. Bestalde euskofoniak ikuskizuna izanen da gaur Kondestable jauregian, arratsaldeko 7etan izanen da musika eta dantza tradizional uztartzen dituen ekitaldia. Ecofamilis tozketako sariak banatu ditu Iruñeko udalak, Fiesta Europako proiektuaren barruan dagoen ekimena da, azaldu dizueguna. Eta bestalde Iruñeko udalak pertsona helduei zuzendutako foroa eginen du Juslarrotxa Zibiboxean, hurrengo astelehenean izanen da arratsaldeko 6:30. Eta bestalde Macedonia kale jira ekitaldi berritzailea eginen da uztailaren 14ean San Ferminetan, kultura eta jatorri desberdinetako 30 talde bilduko dira arratsaldeko 6etan Udal plazan. Eta bestalde gaurko albistea azkeneko izanen dugu, Dia elkarteak jaurtiko baitu aurtengo San Ferminetako txupinazoa. Joan gaitezen ostiralero bezala lehenik eta behin Atarrabia aldera, lehen mailako profesionaltasun ziurtagiria merkataritza laguntzaile titulu hori lortu nahi baldin baduzu, Atarrabiako udalaren bidez aukera duzu, abuztuaren 30-etik azaroaren 15-era eginen da, Sistema Formazion Antxoingo Enpresarial Parkean. Izen ematei dagokionez, ekainaren 19-tik 30-era eta uztailaren 17-tik abuztuaren 10-era egin daiteke. Bestalde, errenta bermatua edo gizarteratze errenta jasotzen dutenen kontratazioa sustatzeko diru laguntzak emateko deialdia argitaratu du Atarrabiako udalak eta beste diru laguntza batzuk ere kaleratu dituzte 30 urtetik beherako langabeen praktiketako kontratazioa sustatzeko. Abuztuko hitzordu batekin aurrera eginen dugu, izan ere Atarrabiako gauzerua aurkitzeko aukera izanen da abuztuaren 24ean, gaueko 10-etatik 12:30 eta eguraldi txarra egiten baldin badu, bertan bera geratuko da. Topagunea kulturetxean izanen da. Bestalde, pintura aire librean ikastaroa izanen duzu, abuztuak 1, 8, 22 eta 29ean, izen emateak ekainaren 30 arte izanen duzue aukera, astelehenetik ostiralera arratsaldeko 4-etatik 9-etara kulturetxean. Eta bestalde Amalur haurreskolan onartuen behin-behineko zerrenda argitara eman da, matrikulazioa egiteko epea ekainaren 19-tik 23-ra daukazue. Eta Atarrabiako jaiak 2017 kartel lehiaketari dagokionez, lanak abuztuaren 1-tik 18-ra aurkeztu daitezke. Eta bukatzeko joan gaitezen Zizur Nagusi aldera, establezimenduetako errotuluetan euskara erabiltzeko diru laguntza deialdi argitaratu du Zizur Nagusiko udalak. Eta bestalde euskara ikasteko diru laguntzak ere banatuko dira 2016-17 ikasturteari dagokionez. Udalerrietako albisteak alde batera utzita joan gaitezen oraingoan eguraldiarekin. Gaurkoan ekainak 23, zerua oso hodeitsua egongo da orokorrean Nafarroa osoan, eta zenbait lekutan zirimiria egin dezake. Ipar osagaiko haize ahula ibiliko da, tarteka bizia eta temperaturak berdintsu mantenduko dira.
Iruña aldean zerua hodeitsua egongo da ere, goizean gertatu den bezala. Ipar osagaiko haize ahula ibiliko da, tarteka bizia, 16 eta 28 gradu arteko balioa utziz. Baztanen hodeiak nagusi, gaur eta zirimiria egingo du han-hemenka. Ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da eta 20 graduko maximak eta 15 graduko minimak emango dira. Bihar Iruña aldean zerua hodeitsua jarraituko du eta baliteke euri txikia egitea. Ipar mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da eta temperaturari dagokionez maximoak asko jaitsiko dira. Bihar baztanen zerua hodeitsua egongo da euri txikia egiteko posibilitateekin. Ipar mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da eta temperatura maximoak asko jaitsiko dira. Hauxe izan dugu magazinaren lehenengo zatia, orain elkarrizketekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin Donibane auzora ez, joanen gara Ainhoa. Hori da, Ibai Ripodaz dugu, Donibane auzoko kulturguneko kidea dena eta jaiak aurkeztuko digu. Oso ondo, orduan astebururako badaukagu plana, ez? Bai. Xehetasun guztiak emanen dizkigu, beraz, primeran. Eta bestalde batetik gaurkoan, zinema kontuak izanen ditugu, Arantza Ibarra kolaboratzailearekin, ostiralean gaur bertan estreinatuko diren pelikulak landuko ditugu. Eta bukatzeko zaratak tartean, artearen ibilbidea izanen dugu gaurkoan, Duguna dantza taldearen erakusketa ikusiko du.